Hau da sagardo berria. Azken 20 urteotan sagardotegietan txotx denboraldia zabaltzeko esaldia hori izan da. 3 hilabete iraungo duen denboraldiaren inaugurazioan, Euskal Herriko jende ospetsua ikustea erabat normala da. Izan ere, txotx garaia kupeleko ardoa edatea baino askoz gehiago da, kulturaldetik balio esanguratsua du eta. Aurten, La Oreja de Van Gogh taldea arduratu da txotx denboraldia ofizialki zabaltzeaz. Inaugurazio ekitaldia baino lehen prentsaurreko bat egin zuten Astigarragako kulturetxean. Aretoak kazetariz eta jendez lepo zegoen, eta uztari eta sektoreari buruzko datu asko eskaini eta gero, plaka bat oparitu zioten Donostiako musika taldeari. Ekitaldia amaitu ostean eta dagoeneko tradizio bilakatu den ohiturari jarraiki, lehen kupela irekitzeaz arduratu zirenek, sagarrondo bat landatu zuten, sagardoaren jatorria simbolizatzen duena. Sagardoak garrantzi ekonomikoa du, baina kulturaldetik eta paisaialdetik ere badu beste zeregin bat. Bittor Oroz, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza sailburu ordeak alderdi horiek azpimarratu zituen. Sagardoaren munduaren inguruan hitz egiten ari garenean, ez gara hitz egiten aktibitate ekonomiko batetaz soilik, hitz egiten ari gara kulturataz, gure identitateaz, paisaiaz. Orduan, mundu oso bat babesten ari gara. Momentu honetan asko fijatzen ari gara, aktibitate ekonomiko horrek ematen digun aberastasuna, lanpostuak, baino horretaz gain haratago ari gara babesten bizitza modu bat eta batipat gure etorkizuna. Sagardogintzak aurrera pauso nabarmenak egin ditu Euskal Herri osoan, eta batez ere Gipuzkoan. Dena den sagardoak bera egin zuen urteetan, sagardotegirik gehien gorde zituen herria Astigarraga izan zen, eta oraindik ere Astigarraga da sagardogintzaren bihotza. Alkateak ongi etorria egin zien datozen hilabeteotan etorriko diren milaka eta milaka bisitariei. Astigarragako txotx denboraldia gaur hasten da, eta 3 hilabete ditugu aurretikan, herritarren elkarbizitza edo pixka eta astoratu egingo dena, baina azkenean herritar guztiok postutasunen sartzen dugu egun hau, ze sagardoa gurea bezala sentitzen dugulako, ez? Gaurko egunan bai, pixka herritarrak saritu nahian, tabernetan eta jarri dira kupelak, sagardotegiek kupela jarri dituzte, eta gero herriko kulturtaldeei gonbidapena zabaldu zaie gaur gauean afari bat egiteko sagardotegi desberdinetan. Eta beste ohitura bati jarraiki, Petritegi sagardotegian antolatu zuten ekitaldi nagusia. Petritegikoek ekitaldia antolatzen esperientzia luzea badute ere, Ainarak urduritasun handiz bizitzen du egun hori. Gaurko eguna guretzako goizean goiz hasten ga urduritasun punto horrekin, ez? 20. edizioa da, baino gauz asko prestatu berdia eta dena prest dago jendea etortzeko. Van Gogh musika taldeak denboraldia ofizialki zabaldu eta gero, gonbidatuak ikusi genituen kupelen ondoan ilara egiten, denboraldiko lehen txotxaz gozatzeko. Erritu hau etengabe ikusiko dugu datozen hilabeteetan Euskal Herriko sagardotegi guztietan. Taldeko abeslari arrakastatsu eta jatorrak adierazi zigunez, txotx denboraldia inauguratzea ohore handia izan da, eta hemendik aurrera, gogoz sustatuko dute Euskadi bere paisaiekin, bere kulturarekin eta bere tradizio guztiekin. Etxean emandako sari moduko bat bezala ikusten dugulako, ez? Eta etxean gertatzen diren gauzak badute xarma berezi bat guretzat, ez? Orduan, guretzat egun polita eta ohore handia da. Ezagite, hemendik kanpo gaudenean erraz hitz egiten dugu gure etxeaz, eta hemen dauden gauza politetaz, eta gustatzen zaizkigun gauzetaz, eta sagardoa haien artean dago, ez? Urtero disfrutatzen dugun zerbait da, eta gustoz egiten duguna gainera, asizke, erraza da. Holako gauzetaz hitz egitea. Aurten uzta oso ona izan da, baina apur bat goraberatsua ere bai. Dena den, produktu on batez gozatzeko aukera emango digu.
aurten zagar, usta nahiko kontuan euki azkeneko abenduan barkatu irailean izandako euriak egin dute zagarra bere azukreakin eta tabaina ona izatea, eta horrek egin du produktu dastatzen nahi gehan bezala, ez? Oso ona, frankoa, luzia hauan. Eguraldi aldetik urtea nahiko korapilatsua izan bada ere, produktu txukuna lortu dute. Ekoizpenetan eta sagardo prestaketan egindako hobekuntzak, erakundeen laguntza, ikertegien eta laborategien lana. Denen artean, produktuaren kalitatean nabarmen hobetzea lortu dute. Sagarrondoak aldatzeko eta lantzeko diru laguntzak hor daude. Guk uste dugu alternatiba bat izan litekela, bertako sagarraren aldeko apustua egiten baldin badugu, gure baserrietako guk planteatzen dugun baserri diversifikatuentzako alternatiba osagarri bat izan litekela sagarrondoan eta sagarrakin lan egitea. Ez aldatu bakarri, baizik sagar horiek landu egin behar dira. Eta bestaldetik, sagardozalei begira, aurtengo nobedadea izango litzake, salakata bat martxan jarri dela, salakata hauek regularizatutako gai bada, eta nolabait sagardozalen esku jarri nahi da instrumentu bat, beraien produktua neurtzeko, eta era objektibo batean, eta baita ere beraiek referentzi batzuk edukitzeko beraien produktua mejoratzen juteko egunez egun. Aurten dastatuko dugun sagardoa oso ona izango da. Jose Angel Goñi Gipuzkoako sagardogileen elkarteko lehendakaria da, eta aurtengo sagardoa nolakoa den azaldu zigun. Kolore aldetikan hori berdexkakoa direla, txinparta fin eta irankor batekin. Gero usaimen aldetikan, usain oso nik uste garbia diela, oso biziak, eta gaina fruituko kutsu poli batekin. Eta gero hauan berriz oso leuna da sarreran eta gorputzekin gainera, eta nik uste oso borobila dela gaina azkena, nikaz puntu batekin. Hortaz, aurten ere, kalitate handiko sagardo batez eta giro ezin hobeaz gozatu ahal izango dugu Euskal Herriko sagardotegietan.